tú. Aquí estamos una vez más, como cada año, en Tú, nuestro parque, en un acto sencillo y emotivo, que se ha ido consolidando en el tiempo y hoy es un lugar de encuentro de amigos y conocidos, que aunque llevemos un tiempo sin vernos, haces que coincidamos en esta cita ineludible. Dos cosas quería comentarte. Como mujer, estarías orgullosa de la lucha que estamos llevando las mujeres por conseguir nuestro sitio en esta sociedad patriarcal, y en estos dos últimos años, lo que era una gran ola es ya un tsunami imparable. Otra gran lucha pendiente, y más vigente que nunca, es la relacionada con el medio ambiente. A pesar de saber que tenemos las alarmas rojas, más rojas que nunca, que los plazos se van agotando, hay muchos frentes abiertos. Las centrales nucleares, las emisiones de CO2, el imperio del plástico, la contaminación de los mares, el cambio climático. Increíble a las cotas de estupidez humana que estamos llegando. ¿Cómo nos estamos suicidando? Y lo peor, ¿qué tipo de vida les estamos dejando a nuestros descendientes? A estas alturas estarías muy cabreada, pero como consecuente que eras, actuando en consecuencia. Para que te alegres, también te digo que jóvenes de todo el mundo por su cuenta están empezando a movilizarse para exigir a los gobiernos que acaben con este destrozo al planeta y que dejen de jugar con su futuro. Bueno, por hoy ya es suficiente. Mucho a un debate, tal vez te va tarde. Hora y mena, que carri gaitu gaur. Kutsak gogoratzen du haren figura. Guztion txako Gladys bere bizitzan ekologiari eskaini eta dedikatu zion pertsona izan zen. Zentzu zabalean ulertuta honakoa. Horrez gain, gaurkoan ura izan dako pertsona gizakia eta laguna goreipatu nahi dugu. Gogora ekarriz tuterara joan horretiko besterako arratztian, Antia Tabernan. Batera eduna barra, pozik ikusten zuen emakumearen iduri gura. Nekatuta egon arren, tuterara joateko erabakia hartu zuen aldarrik ekarpenaren zergatian eta horrekin sortu nahi zuen gizartian. Irmoki eta sendotasunez sinesten zuelako, naturaren ganako erakusten zuen baldintzarik gabeko maitasunak horrek. Lurra ustiatu nahi zuten haien aurka, lur maitea defendatzeko nahi eta beharra dagin zion. Gladi zure eriotza sakonki goibeltzen, gaituen injustizia da. Izan ere, izaki bizioen guztiona din eta babesten gaituen inguru miro eta defentsan zure denbora. Esfortzuak eta indarra jarri zenituen. Zure ekintzen zedea ez zen diru. Aberastasuna edota boterea lortzea. Baizik eta guztion onerako zen mundu eta bizitza hobeagoa batengati borrokatzea eta ekarpen horretan zure harritzoa jartzea. Horregatik bake oreka eta berdintasunaintzat. Hartutako bide horrek guztion errespetua eta miresmenea merezi du eta inolaz ez. Ez dugu onartuko horren astea eta zuntzipena. Gogoan zaitugu. Gladys,
Gogoan zaitugu! Gladys! Gogoan zaitugu! Gorri, gorri eta didi, mesedez. Yo y yo estamos hoy aquí con una razón muy especial, desde hace 40 años, dos críos de 13 años que subieron a un tablao para poder participar en el homenaje de Gladys. De Gladys, que fue profesora nuestra, amiga, yo creo que incluso un poco la hermana mayor nuestra, y que subimos porque no entendíamos la sinrazón de por qué en dos días no estaba con nosotros y después haber sido brutalmente asesinada en Tudela. Bien, a medio orte que ni pueden. Mayarrin ekasten zian ikasten ari ginen, hemen egian. Gladys gure amunetera zen, naturalen defentsa talde bat sortu genuelako. Berak, bizitza, landareak eta bar errespetatzen erakusten zigun. Energia nuklearra kaltegarria zela ere erakusten zigun. Orduan, zentral nuklearren aurkako borroka pipinean zegoen. Limoitzen mostua zen, eta guztioi mehatxo egiten zegoen. Oso ondo erte genuen hori. Guri inguruan, mundu guztia mehatzen zen zentral nuklearren aurka. Gladys era estupenda. La queríamos mucho. Era como nuestra hermana mayor, y su muerte fue una sacudida atroz. Al principio no nos lo podríamos creer, pero era verdad. De golpe nos arrancaron la infancia, la ingenuidad. Nosotros sabíamos que Iberduero, los capitalistas, querían hacer negocio con la energía nuclear, pero no pensábamos que podía llegar al asesinato. Se nos cayó el mundo encima y de golpe nos hicimos adultos. Peñaren izena edo kontzeptua erabiltzen zutela botere dunen ideietatik urruntzen ziren horiek seinalatzeko edo represioari bide emateko, bueno, gaur egun sorgin izaera aldarrikatzeaz gain, ba, hemen gaude esanaz Gladys bera ere zergatik ez, ba, bazela egin batean sorgina, ba, bazelako emakume, bazelako feminista eta bazelako bide urratzaia, beraz, gaurko sorgin dantza bere omenez. Zifrak askotan errepikatu garren gaudela egia bihurtzen, hori bezain egia da, egitar maderak askotan errepikatu garren, ez diotela errenatik egia maderu ezatari usten. Eta guztiko gaur, gara seguruzte behegi berbadero esan behar ditu, askotan errepikatu ditugu narren. Lehenik bahagi berbadera da, osagarri egila berbadera urte gara da, gara esak behar bezalako etortza ofizialik ez ezatea. Hara gara antolatzen garen, Barenean, arribari esker aurten bertan entelatu garen bezala, gara esan zuen guardia zehidura, ez da retarrik etxatela txegartu, bezik eta kondeko natu ere egin txatela. Gau barenekin gara esan eta urte batzokara guardia zehidura kondeko natu egin txatela. Baina orain dela gutxi jakin ahal izan dagunez, aurretik kondena zizten gara, baina kondenatu, eta bin izla betera, beste kondekarazio bat eman zioten. Alegia, hilketaren gatik zigortu ordez, zaritu egin zuten. Lotxagarria, berrogo urte pasatu dira eta orain dik lan izan aitortza ofizialik ez. Ezan dezatela gero, biktima guztia berdinean dire. Hori zan da, zuekin gaur partekatu nahi genuen lehenengo egi berbadeoa. Baina bat abestetek egi berbadeoa bat gure egunero jargonean askoz garrantzi handiagoa duena. Izan ere, askotan ezin dugun bezala, Gokaz dugu Gladys gurtzen, ama Virginia edo santu laiko bat baliz bezala. Gok Gladys gogoratzen dugu. Gogoratzen dugu gotako bat izan zelako. Eta gogoratzen dugu bidegabekeria gora azterik ez dagoelako. Baina batez ere gogoratzen dugu zaurin eztoko egun hortan tutelara eman zuten arrazoiak, gaur egun ere indarrean daudelako. Indarrean daudelako klima aldaketari galga zartzaren aldeko borrokan, abiadura handiko trenaren kontrako borrokan, Bizikleatzeren aldeko borrokan, erraustingen kontrako borrokan, eta borroka ekologista handi eta txiki muzti muztietan. Hala, Gladys gogoratzen dugunean,
ez gara iraganari begiratzen ari, orainari eta batez ere etorkizunari begira baizik. Azken batean, Gladys hil zuten eguzkia, ura eta askatasuna defendatzeagatik. Eta horiek gaur ratxo bezala defendatu egin behar diren baloreak dira, baldin eta etorkizuna izango badugu. Hau da, eguzkiren batzutik izan behar dudan guztia. Baina... Ipoi bat kontatu. Horri, ipoi bat kontatuko duzu. Seguro gara zautuko duzu, baina, badak izo. Ezkagoletaren, zera, horrekaren mesedean izango. Zautuko duzu da, jabarra eta kolibriaren ipuri. Behin batean, zute hondi bat gertatu zen, horianean. Eta animalia guztiak garretatik ieskatzik batzen, tarkean jabarra. Alako batean, gure gainetik, kontrako bide angarretarantz kolibri pasatu zen. Eta jabarrak, jabarreko duten nagusitasun zera horrekin, esan zuen, nola atoa babu hori? Zera, seguro bide erratu duela eta derrepente izan dugu korrido, horren zean, eta efektivamente, handi pixka batera, kolibria buru gainetik pasa, kontrako bide, bide ustez zuzenean. Eta duen, jabarrak, jabarreko duten suficientzia puntu horrekin esan zion, banengo egin ba. Baina handi pixka batera berriz ere garretarantz peluria, eta pixka batera kontrako bidean, eta berriro eta berriro, eta harako batean ja moskiatu egin zen jaurra, eta esan zion kolibri zertan ari zera txiki, eta kolibri esan zion ez dakit hola. Ola geratu zitzaioan, garazan zioan, ba, behiro, behiro. Niko eta nahiz errekara, urtan da eta hartzen dutu mokoan, eta joaten ez garretara, sutia itzatzeko. Eta hori jabarrak, jabarreko dute, gurasokeria puntu horrekin. Ezan zioan, haizu, txiki, ez atzera konturatzen, zo txiki txiki izan da, amaika janotorri egin arren zunez duzua, hori itzatzen lortuko. Eta duen, eta ari hemen, hemen bukatzen dut, behitu dut, eta gudai kasgaiak. Kolibriak, sorbalda jaso, eta esan zion, aizu, nindera partea egiten ari naiz. Gero zikin zuten, bere partea egiten ari zanean. Egin dezagun besteok ere, dagoak egun parte. Gero Gladys! Como Navarra y de mujer a mujer y de mujer a mujer a Gladys le prometimos